Bainu jantzian ikusi zuen lehenaldian oso ongi oroitzen da hondarretan gertatu zela eta erromo berde beltzak zeuzkala, eskotearen gainetik begiratuz ikusi baitzuen bularrek ez zituztela katiluak betetzen. Keinu hura egin zuen hatz batekin, ertz elastikoa zertxobait zabaltzekoa eta iruzur egin zuela aurpegiratu zion Txantxetan. Pilarrek gertaldi hori gogora ekartzen duen bakoitzean aurpegiratzen dio. Eta ez osoki Txantxetan, lehen da biziko egunitik izan zela iguina eta antojagarria. Oroimen txarra du berriz, titimotz konplexua zuenez zeharo lotxatu omen zelako orduan, berak inolaz ezin pentsa zezakeena, aitzitik, lehenago hartuko zukeen arrotzat, oso ederra baitzen Pilar, eta hala jarraitzen du izaten. Ideien uztarketa. Abaituak berak jakin gabe ezpada, eta ez du halakorik uste, 2 urte luze daramatza mamografiarik egin gabe. Beldur da, hain zuzen familian gaixotasun aurrekariak dituelako, baina noski ez zaio gogorarazteko momenturik aproposena iruditzen. Jakin minez begiratu dio ispilutik, bera darabilela gogoetan asmatu balu bezala, eta begirasun horrek artegatu egin du orain ere. Kirofanoak kendu diotela eta notaritzara lagun diezaiokeela esango balio, nolako aurpegia jarriko lukeen galdetu dio bere buruari. Beste batzuek edozein aitzakiarekin egiten duten arren, berak ezingo luke horrelakorik. Ez du lana utziko lehenagotik gaztigu eman gabe.